Zumaiako herri eskolan egunerokoan ikasegoera aberats eta anitzak eskaintzea da gure helburua. Bizipenen bidezko ikaskuntza oinarri izanik, manipulatuz, esploratuz, ikertuz, bizitzarako konpetentzien jabe egin daitezen. Ikasleen eguneroko motivazioa sustatzea eta alderdi emozionala ongizatea zaintzea dira abiapuntua. Ikaslea erdigunean duen ikaskuntza prozesu bat bultzatu nahi dugu, heldua bidaide izango duena eta ikasegoera errealetatik abiatu gara aurkeztutako erronkei aurre egiteko. Ikasleen interesei erantzuteko eta interes berriak zabaltzeko eremu eta ekintza desberdinak proposatzen dizkiegu. Gure ekosistema eta tailer desberdinetan sormena, taldelana, ekintzailetasuna, komunikazio gaitasuna lantzen ditugu besteak beste. Bihar mundu aldatuko duten herritarrak prestatu nahi ditugu, gizartean moldatzeko gaitasunak eskuratzeko metodologia aktiboak eskainiz. Zumaiako herri eskola, euskal eskola publikoa, denok egiten dugu, denon etxea da.